gu hasten geunden, ez, ziren gure lehenengo baileak edo asteak ideiarekin, eta unibertsitatetik heldu zitzaigun aukera, ez? Eta ikusten genuen aukera on bat, alde batetik gure ideiari ikusgarritasuna emoteko, eta beste aldetik, zegoen hor sari ekonomiko bat, ez? Hasierako momentuetan bultzada ematen dizuna aurrera egiteko. Genara oronara eta aurkeztu genuen gure ideia, egon zenan jendea ikusten guk aurkezten genuena, ez? Eta hortik hasi gara gure pausoak emoten, bezeroak lortzen, egia esan, zegoen baten bat handik, aurrerago elkartu garen haiekin, aukera paregaba da, jendeak ikusteko zer egiten duzun, gainera, dirua irabazteko aukera badago ere, horrek ematen dizkizu, lehenengo pausoak emateko, oinarriak behintzat, ez? Jendeak jakitea nor zaren, zer egiten duzun, eta lehenengo pauso horiek emateko laguntza hori izatea, ez? Azkenean hori da behar den hasieran, jendeak ezagutzea, jendearen bitartez bezeroetara heltzea, eta horregatik animatuko nuke jendea, ez? Lehenengo pauso hori ematera, eta ekintzaietzan atope hasten.